Bueno, bideo honetan 29. orrialdeko 25. ariketa. Ariketa honetan landuko doguz biderkadura nabarmenak, baina erroetan aplikatuta. Orduan horretarako gogoratuko doguz formulak, daukagu. Batuketaren karratua, A gehi B karratu, dala A karratu, gehi bi AB, gehi B karratu. Kenketaren karratua, bada A karratu, ken bi AB, gehi B karratu, eta batuketa bider kenketa, edo kenketa bider batuketa, gauza bera dala, bada A karratu, ken B karratu. Orduan hasten gara lehenengoarekin. Lehenengo identifikatzen dugu ia ze formula erabili behar dugun. Daukagu binomio baten kenketa eta binomio berdinaren batuketa. Beraz, hau izango litzateke 3. biderkadura nabarmena. Batuketa bider kenketa, edo kasu honetan alrebes, kenketa bider batuketa, eta emongo dagoena da A karratu, ken B karratu. Idatzi ingo dugu. A ken B, bider A gehi B, emoteko A karratu, ken B karratu. Orduen, behan jarraituko dut. A zein da? A da erro bost. Eta B zein da? B da bi erro iru. Beraz, A karratu izango da erro bost karratu, ken B karratu. Bi erro iru eta esaztu guztiari karratua ipini behar dutzegula. Erro bost karratu. Hemen pentsatu aldugu modu desberdinetara, erro bost karratu, bada erroaren berreketa edo erro bost karratu, edo 25, erro 25. Hau da, bost. Orduen daukagunean erro karratu bat bider erro karratu berdina, azkenean da biderkagaia errotik ateratzea bezala. Beraz, bost. Eta gero daukagu biderketa baten berreketa. Biderketa baten berreketa da biderkagai bakoitzaren berreketa. Beraz, daukagu bi karratu bider erro iru karratu. Beraz, bost ken bi karratu da lau, eta erro iru karratu, lehen egin dugun bezala erro bostagaz, hau da, erro iru karratu, edo azken baten da, iru. Beraz, lau bider iru. Beraz, daukagu bost ken amabi, edo ken zazpi. Hau da, azken emaitza. Formula oso garrantzitsua da, biderkadura nabarmena, hau 3. Ze lortzen dugun emaitza beti izango da zenbakia arrazional bat. Beti lortuko dugu binomioetan erro karratuak badagoz, lortuko dugun emaitza izango da beti zenbaki arrazionala. Eta hortik abiatuz, landuko duguz ariketa mota batzuk, non-arrazionalizazioa lantzen dan. Bigarrenagaz. Kasu honetan daukagu kenketa baten karratua. Beraz, daukaguna da A ken B karratu. A ken B karratu da A karratu ken bi AB gehi B karratu. Beraz, bi erro bost ken erro iru karratu izango da. Bi erro bost da A, beraz, bi erro bost guztia karratu, esaztu karratu hori ipini behar dugula, kakoa ipini behar dugula, parkatu, ken bi bider bi erro bost, bider erro iru. Gehi B karratu. B da erro iru guztia karratu. Orduen, lehenengo gaia, bi bider erro bost guztia karratu. Bada, biderkagai bakoitzaren karratu, beraz, bi karratu lau, eta erro bost karratu bost. Ken, hemen daukagu zenbaki osoak eta erroak, zenbaki arrazionalak eta irrazionalak. Beraz, erroak euren artean biderkatzen duguz, eta zenbaki osoak kasu honetan euren artean. Orduen, bi bider bi lau, eta erro bost bider erro iru, errotzaileak berdinak direnez, sartu daikeguz. Biak erro berdinean, beraz, erro 15. Gehi, erro iru karratu, erro iru bider erro iru, edo erro bederatzi, edo iru. Urrengoa.
lau bider bost, hogei, ken lau erro amabost, gehi iru. Bale, orain, hogei eta iru batu daikeguz, hogeita iru, ken lau bider erro amabost. Bale, kontuz hemen, kontuz. Hemen, ezin dugu egin hogeita iru ken lau. Hau ez da emeretzi erro amabost. Bale, lehentasunak dinoskuna da, lehenengo biderketa egin behar dugula. Beraz, lau erro amabost, bale, batera doa. Beraz, ariketa amaitzen da hemen. Bueno, eta azkenengoa C, aztertu egiten dugu, apurbeta arreta berezia, ipinten dugu ariketa honetan, bai? Eta konturatzen gara azkenean binomio bat ala. Bai? Daukagu lehenengo gaia, ken bigarren gaia, eta karratu bat, kakoaren kanpoaldean. Beraz, hau izango litzateke A, ken, B, karratu. Bale, formula badakigu. A, ken, B, karratu, bada. A karratu, ken bi A, B, gehi B karratu. Bale, kasu honetan A, izango litzateke hau guztia. Beraz, idazten dugu. A karratu dala. Erro, iru, erro bi, ken lau, eta guztia karratu. Ken, bi bider lehen idatzi duguna, bai? Arreta berezia ipini, zelan dagoan idatzita, bai? Bider B, dala bardina, baina batuketa batekin, iru erro bi gehi lau, gehi berriro ere B, baina karratuarekin. Iru erro bi gehi lau, guztia karratu. Bale, guazen, a ber. Ia orduen, lehenengo akarratu egiterakoan, konturatzen gara, daukagula erro bat eta karratua beraz hau, desagertzen da. Beraz, lortzen duguna, da, iru erro bi, ken lau. Bale. Ipiniko dugu kakoa apurret banatzeko, bai? Ez da beharrezkoa, baina, igual hasiera batean argiago ikusteko. Ken. Bale, hemen daukagu. Bi bider bi erro. Bale? Errotzaileak bardinak direnez, sartu daikeguz, dana erro bardinean. Beraz daukagu, bi, bider erro karratu bat, eta karratu horren artean, barruan barkatu daukagu. Hauze, bider, hauze. Beraz, iru erro bi, ken lau, bider, iru erro bi, gehi lau. Baina hemen bai ipini dugula kakoa. Bata bestearekin biderkatuta dagoelako, horrela. Bale. Urrengoa, gehi, eta hemen akarratu gertatu jakuna, erroa. Amaiera arte doanez, karratuarekin badoa. Beraz, geratzen da, iru, erro bi, gehi lau. Eta nahi badugu, ipini aldugu kakoa, edo ez. Vale? Egie da, orain jau ikusita, posan aldugu. Hau, kako hauek, eta kako hauek, kendu daikeguz. Vale? Zer dekogu? Aztertu egiten badugu apurbet, hemen daukagu iru erro bi, eta beste iru erro bi, horrek antzeko erroak direnez batu daikegu zanak, eta gero daukagu ken lau, gehi lau. Ken lau eta gehi lau, 0. Beraz, elkartuko dugu iru erro bi, gehi iru erro bi, eta hauze da, 6 erro bi, eta gero daukagu ken, eta guztia. Orain, aztertzen badugu erro barruan daukaguna, bakarrik erroaren barruan daukaguna, berriro ere daukagu biderkadura nabarmena. Daukagu A, ken B, bider A, gehi B, daukagu. Kenketa bat, bider batuketa bat. Beraz, erro honen barruan aplikatu daikegu, hirugarren laburbidezko formula edo biderkadura nabarmena. Beraz, kanpoko bia, mantentzen dugu erroa, eta barruan egin behar dugu A karratu, ken B karratu. Beraz, iru erro bi karratu, ken B karratu, izango litzatekela, lau karratu. Bale, orduen, daukagu 6 erro bi, ken bia mantentzen dugu,
eta garatzen dugu errokizuna. 3 erro bi karratu izango zen 9, bider erro bi karratu 2, eta 4 karratu 16. Beraz daukagu 18 ken 16. Beraz, 6 erro bi ken 2 bider 18 ken 16 beste erro bi, 6 erro bi ken 2 erro bi, orain bai direla antzeko erroak, beraz, 4 erro bi.